Musukoen inguruan, erabilitako musukoek sortzen duten kutsadura ikusitan, Lauaxeta ikostelako 3 ikasleek musukoekin poltsak egiteko proiektua garatu dute. Mas Bax izenatu egitasmoak eta helburua da, arazonen inguruan gizartea kontzientziatzea. COVID egoerarekin musukoak eramazioan erabiltzen hasi dira eta honek suposatu da kutsadura forma berri bat. Adibidez, 2020 urte honetan 1,5 bilioi berekin musuko izan dira jaurtituta itsasoetara. Arazo horri irtenbidea ematea pentsatu zuten Lauaxeta ikastolako 2. batxilergoko 3 ikaslek. Azkenean musukoak egin dugu poltsa hauek eta egin dugu tamaina ezberdinetakoak, hau adibidez handiena, dekoz 48 maskaria eta aguantatzen dauz 5 kilo inguru. Erronka argia izan zen kurso hasieran. Ekonomia zirkularra eta ekintzailetasuna sustatzen zituen proiektu pertsonal bat garatu beharreben. Maskarillak aurretik desinfektatu egin behar dira. Bai Osakidetza eta bai IMK definitu digute prozesu hori. Egiten duguna da 72 ordu estankatuta uzten ditugu, gero 24 ordu ura legiarekin eta behin garbituta dauzenean zikatzen izten ditugu. 2 neurriko poltsak egin dituzte, bai eta zorro txiki batzuk ere, eta salneurri simbolikoa jarri diete. Gure helburua ez da mozkin ekonomikorik lortza baizik eta pizka bat helaraztea arazoa eta kontzientzia zabaltzea. Mas Bax Instagrameko kontu bidez, kontaktuan jartzea, neskak prestu egongo direlako azaltzeko.